Nola izan tan lehenengo lana, lehenengo jogurina nun sortu zen? Elbidiadori, hau, nio lan honekin ezin, bueno, sartu kenez, venga ba. Utzi pixkatorra bazu eta itzein lasai, Venga ba, hasi nintzen, agertu egin zian munduan zehar, Las Spice Girls munduan, musika munduan. Eta batean, bazegoen Bilbon, El Convento izeneko taberna bat, eta han zegoen lan egiten Feliz Daniel, nire lagun batek. Eta, bueno, batean, erabakizun eguren batetan, agertu zianek haiek eta zan zuten. Zaitik ez dugu egiten Las Spice Girls. Eta horra zizan dana. Bai, oso horreza. Eta nola nengoenez laudion, atletismoa, beti txandalarekin esan ziaten zula del txandal. Bueno, horrela, supererrez. Gaina, haiek ez dakit lau edo bost dien, baina gu ginen 7, 8 edo 10, baina, bueno. Orduan, egin zan aurkezpena mundiala taberna horretan, eta han jaio zan pixkat jogurina boroba. Eta, bueno, ikusi ninduten Las Felini taldekoek, eta zan ziaten. Zaitik ez zatoz egunen batetan tabernara egitea gurekin zozer. Eta junintzan egun bat, nire gauzak egitera, eta horren arte. Osea, Spice Girls etatik etorri zea orduan. Bai, eta orduan, bueno, ja, hasi nintzen beraiekin, eta han izan zen lehenengo momentua, baina eta gero beraiekin egon naiz ezakite 20 urte edo horrela, baina bapatean erabakitzen dut, nire kabuzkuteaz, nik euskaraz egin nahi nun askoz gehiago, umentzako gauzak bebai, abestu, eta bueno, azkenean ere bide, ama eta hori zer da? Taperrarik baldaukazu. Bai, ze tapersalia zea, ala. Erregina. Erregina, bai, Hombre, mesedez eta favorez. Travesti izatearen abe bai, batxutan ez da erraza, eta batxutan egon behartzea lan egiten asko, eta gauz askotan gau ez, bakizu. Hori bai, lan eta momentu politak alde batetik festagiroan zaudelako, baina gero momentu zaiak ebai eukiko lan honek ez da. Bai, gero, zua, atea egin behazia batxutan, gaueko 12etan lan egitera, eta gero ja, jendea dago ja a un nivel, nahiko altu, eta orduan, bueno, batxutan polita da, oso polita, eta divertigarria, baina beste batxutan lan. Gogorra aldi berian, ez da? Bai. Horregatik, batxutan... Hemen Euskal Herrian nun pasatu dezu ondoena, o festa batzutan, esatezu, festa hau dakat beti buruan, ez zaita astuko inoiz edo... Laudiokoak noski, ni laudioka naizenez, zoragarria dira, benetan, luzeak dira, baina, bueno, horrela, haiek egin zuten horrela, eta badaude egun batzuk oso celebre, eta benetan oso ondo pasatu egin dezula. Eta gero, noski Bilboko jaiak, bueno, mundialak dira, baina eske gaizteizkoak bebai, donostikoak bebai, oza, bakoitzak dauka berea. Zenbat festatan eondakoa izango zehazu? Askotan, eta lan egiten gero eta gehiago. Eta nago azken mola honetan Euskal Herria mailan, oza, euskeraz egiten, eta orduan, bueno, deitzen diate, ordiziara juteko, eta agertzen ez neu bakarrikor mikrofono batekin, eta kaixo Euskaldun berria naiz, eta bueno, gero ja, bani joa aurrera, eta jendea oso jatorra. Eta bapaten beraintzat polita da, ni agertza, eta nik uste niretzat beba, sentitzen naizela hori, jendea ikusten nahuela oso ondo, eta oso esperientzia bitxiak eta politak. Eta hoien danan artian, adibidez, bai, eukiko zenun momentu ez hain egokiak, esan dizuten bezala, horiek ona zea borratzen. Nabaritzen dana da, hori, testosterona dagoenean, beti igoten dala urrun, ez? Osa, mutila gelitzen diala nahiko urrun, eta nik behin esan niena, mesedez, hemen aurrean bakarrik neskak, urbildu, ni mozezuala naiz, baina ez dakit, ez naiz hemen hasiko ez dakit jendea jaten, baina bai, nabaritzen da, oraindik, hori ez dagoela... Falta dela, pixka gehiago pasako da herri txikitan hiriburutan baino hori igual? Leku guztietan nik uste nahiko normalizatuta dagoela, normaltasun hori, zer den, hori ja esateko... Zer da normala, horregatik. Baina, jendea ikusten du telebistan eta badaki gu existitzen gaela eta berdin da nik uste herri txiki batetan edo hiri batetan. Nik sorte egin dut abesti bat euskeraz, anistasunari buruz eta maitasunari buruz eta hor nabi, herri-sarri egiten eta bai, polita da. Aposten, nahi. Oso kontent nago, eta nabaritzen dut nik bai, gustora nagoela eta gero eta gehi euskeraz, oso polita da. Bikain, aposten nahi, ze gauza hona, etan erreza olako travestik eta olako gauzak ikustea euskera ziten, etan ohikoa. Badaude gazteako hain txerratan, euskaldunak dienak, azten ari diala gauzak egiten eta nik beti esaten dien, mesedez eta favorez,
ez izateko ni bakarra, eta atera plazara, eta hori, ai ama, beirazio, ai ama. Zondo, ez? Jogurina ez da jolasteko, Barkatu. Bai, janarearekin ez da jolaste. Bueno, erakutzia zuzunei zerbait den, Hombre, abestien bat, o koreografian bat, edo... Bai, azken abestia. Zerbait kostagarria. Sentipenak askatu abestia, umentzat pentsatuta, anistasunari buruz eta maitasunari buruz. Ze gauza ona. Horrela dio abestiak, maitatu bihotzez, inoiz ez eskutatu, sentipenak askatu, zarena kanporatu, baina bakizu zer gertatzen den, koreografia ere badaukala bestia. Eta egingo dugu egin behar dugu horrela, bale, venga, nik egingo eta zuk egiten duzu berde. Bale, venga, bat. Bihotzez maitatu? Ez, maitatu bihotzez. Maitatu bihotzez? Maitatu bihotzez, inoiz ez eskutatu, sentipenak askatu. Eta bizaldo, zarena. Zuleroak. Erreza, ez? Ona, eskerrik asko. Oso ona. Gora umeak, benetan. Gora umeak, bai, gure etorkizuna data. Bai. Bueno, esan bezala, orduan hau... Ondo egin dezu, Hasia bukatzen, bai. Bueno, bai. Zuk pelotak bezala, aurrenengoan bezin da bikainin. Primeran. Mira, eske hau, ke makina ematen du, diskoteka bat ematen du, hau. Ondo da. Diskotekan eta nola iten duzu? Dantza bereziak izaten dira estenario baten edo diskoteka baten? Zuk ez dezu nabarmentzen, leku guztietan zure dantzak egite dituzu. Esan behar dizut, leheno askoz gehiago dantzatu egiten nun. Osa, hain nola lan egiten dudan ez hainbeste, eta orduan, bueno, gero lasaitasuna nahiago dut, edo behintzate, ez naiz, lan egiten baldin badet asko gauez, gero ez naiz juten, adibidez, diskoteketara, edo pabetara, orduan, bueno, ja, pixkate, orduan, zaiaten naiz alako beste gauza batzuk egiten, eta juten naiz buelta bat ematera, parke batetara, edo mendira, edo alako gauzak. Orduan, bueno, dantzatzearena, leheno egiten un askoz gehiago, eta orain gutxigo. Bale, eta jogurina, zu gaur jogurina bezala etorri zera, baina zu jogurina zea bizitza errealian beti, ala zu nola da zure izena? Atzean dago Eduardo Gabinak, ematen du ikusten banauzu hortikan franziskano bat, ez daukat. Juten naiz batxutan, adibidez gogatzen nola ju nintzanean segurara, herri horretara, bueno, agertu nintzani eta horrekoekin eta maitarekin, eta, bueno, pentsatuko zuten horiek, hau, ze Bibliak saltza dator, edo. Eta bai, oso ezberdina da jogurinaren mundua eta neria, ez oso ezberdina. Nik gero oso lotxatia naz, kostatzen zait pio batea agian relazionatzea, baina, bueno, makillajeak eta mozorrak ematen dizu askataz. Orduan iriki dizu bide asko honek, ez da? Bai, lagundu dit pilo bat, benetan. Bikain. Bueno, jogurina, eskerrik asko batetik gurekin egotegatik, horrelako alaitasuna ekartzeagatik, horrela jarraitu. Eta, bueno, hemen dakau, untxi bete gixatuak goxatzeko. Eta zuekin, bueno, asteburua da, asteburu hona izan, eta betikua ondo pasa, baina ez pasa, Ez, mesedez. Txukun ibili. Venga, lagunak. Bai, ondo izan. Adio, astelen arte.